kasu honetan balio absolutuaren barruan parabola bat daukagu. Orduan, parabola hau grafikoan adierazteko pausu berdina jarraituko ditugu. Zatikako funtzio batean bihurtuko dugu balio absolutua. Orduan, horretarako lehenengo eta behin ebaketa puntuak aurkitu beharko ditugu. Ze ebaketa puntuak izango dira zatikako funtzioaren puntu konfliktiboak. Ebaketa puntuak lortzeko balio absolutuaren barruan dagoen funtzioa berdin 0 egiten dugu. Beraz, hemendik aterako dugu bi balio plus minus bi. Beraz, bi 0 puntuan eta minus bi 0 puntuan hor izango ditugu bi ebaketa puntuak eta bi puntu konfliktiboak. Gure funtzioa geratuko da zatituta 3 tarte desberdinetan gutxi gora bera, minus infinitotik minus bira eta minus bitik bira eta bitik infinitora. Beraz, zatikako funtzioan 3 eremu desberdinduko ditugu. X minus bi baino txikiagoa denean, minus bi eta bi artean dagoenean eta x bi baino handiagoa denean. Orduan, orain egin beharko duguna izango da tarte bakoitzean aztertu beharko dugu funtzioak hartzen dituen balioak. Negatiboak edo positiboak diren ikusi behar dugu. Eta tarteren batean balio negatiboak hartzen baditu, orduan tarte horretan funtzioa moldatu egin beharko dugu tarte balio positiboetan bihurtzeko. Orduan, tarte bakoitzean gertatuko dana aztertzeko balio taula bat egingo dugu. Eta balio taula horretan jarriko ditugu puntu konfliktiboak, minus bi eta bi. Puntu konfliktiboetan, esan dugun bezala, funtzioaren balioa da 0, ebaketa puntuak direlako. Eta aztertuko dugu tarteak. Ia, minus infinitotik minus bira hartuko dugu balio bat. Adibidez, minus 3. Minus 3 hori ordezkatzen badugu balio absolutuaren barruan dagoen funtzioan, ikusiko dugu ematen dauela bost. Ze, minus 3 berbi plus bederatzi, ken lau, bost. Bost balio positibo bat da. Beraz, lehenengo tarte honetan ez dago arazorik. Lehenengo tarte honetan dauden puntuak balio positiboak bakarrik hartuko dituzte. Beraz, ez dago funtzio hau moldatzeko beharra. Dagoen bezala kopiatzen dugu. Ikus daigun orduan orain zer gertatzen den bigarren tartean. Minus bitik bira hartzen dugu 0 balioa. 0 ordezkatzen dugu funtzioan, 0 berbi, 0, ken lau, minus lau. Hau egokitu beharra dago. Eta zelan egokituko dugu? Funtzioari jarriko diogu minus bat aurretik. Orduan hartuko dugu balio absolutuaren barruan dagoen funtzioa eta minus bat jarriko diogu aurretik. Geratuko litzaiguke minus x karratu plus lau. Eta azkenik, 3. tartean zer gertatzen den ikusiko dugu. Bitik infinitora balio bat adibidez 3. Ordezkatzen dugu funtzioan, 3 berbi bederatzi, ken lau bost. Balio positiboak hartzen ditu funtzioa 3. tartean, beraz, ez dugu moldatu behar. Jartzen dugu dagoen bezala, x berbi, ken lau. Orduan, adierazita daukagu zatika funtzio hau eta orain pasatuko gara grafikora. Grafikoan irudikatzeko funtzio hau egindako balio taulan oinarritu gaitezke. Begira, x, bi eta minus bi direnean ebaketa puntuak ditugu. Minus 3 eta 3 puntuetan funtzioak balio du bost. Beraz, bat, bi, 3, lau eta bost. Hor daukagu puntu bat eta hor daukagu beste bat. Kontuan izan behar dugu jatorrizko funtzioa parabola bat dela. Beraz, transformatu edo egokitu ez dugun eremuetan funtzioaren joera izango da jatorrizko parabolaren joera. Beraz, hemen funtzioa jatorrizko parabolaren forma bardina izango du. Arazoa izango da erdiko tarte honetan, ze egokitu behar izan dugu. Beraz, erdiko tarte honetan egokina izango litzateke hartzea gure parabola barria eta parabola barriaren
erpina kalkulatzea. Orduan, hori da egingo dudana orain, bigarren parabola honen erpina kalkulatuko dut, minus b zati bia. Bai? Gure parabolan b koefizientea ez dago, beraz 0 dela suposatzen dugu. Eta bere balioa izango da, minus 0 berbi gehi lau, lau. Beraz, 0 lau puntuan aurkitzen da erpina, hemen. 0 lau puntua hor dago. Eta parabola bat da maksimo bat duena. Maksimoa erpina izango da, 0 lau puntua. Eta gero baditugu beste bi puntu, ezta? Parabolaren beste bi puntuak dira ebaketa puntuak. Ebaketa puntuak badira, gutxi gora bera, parabolaren forma izango da honelakoa. Eta hemen ez dugu ahaztu behar puntu garrantzitsuak adieraztea, izango lirateke bi 0 eta minus bi 0. Ez dugun funtzioan ezaztu txikiago edo berdin, handiago edo berdin jartzea, bai? Eta hemen erratu egin azlen, atzindu daikedan, ez da usten. Hemen izan beharko litzateke bi, ez x, bai?